Nik euskara unibertsitatean ikasten hasi nintzen, eta gero bi maila euskaltegietan egin nituen, eta gero bakarka nire kabuz ikasi nuen, bakarka liburuekin. Baina gero, ni enaiz Euskadin bizi, Grezian baizik. Orduan, bai bederatzi hamarkadan, bai asko bidaiatzen nintzen Euskadira, eta lagun asko nituen, eta orduan gehiago praktikatu nuen euskara. Orduan, naiz eta ez hitz egin, oso gutxi hitz egin nuen orduan. Eta gero ez enuen praktikarik, orduan ahaztu nuen, baina orain dela 3 edo 4 urte berriro hartu nuen, eta irratia entzuten ari nintzen, egunero, eta bakarka liburuak berriro errepasatu nituen, eta denak amaitu nituen, orduan, 4. eta 5. Eta gero, internetean jende aurkitu dut eta gehiago praktikatu dut. Nik Helsinkiko unibertsitatean filologia hispanikoa ikasten ari nintzen, orduan bai euskarazko kursotxo bat baita ere zegoen, orduan hartu nuen eta asko gustatu zitzaidan, eta hori eta aurreratu nuen. Nintzanet iaz aurkitu nuen, eta pertsona bat bakarrik, pertsona batekin bakarrik praktikatu nuen. Hitz egin genuen, eta hitzak hiztegian aurkitzen ari ginen. Nire hiztegia ez da oso handia, berarena gehiago, baina bere gramatika oso txarra. Izan da orduan nik zuzentzen ari nintzen. Hori. Denak laguntzen da, noski laguntzen du, denak, baina noski ez daki hitz asko, eta gehiago irakurri behar dut, eta 5. mailago gramatikarik ez dut asimilatu. Alera eta horrelakoa beti hiztegia, gramatikan begiratu behar dut. Zailak dira forma. Beste mintza laguna, nire adinekoa zen, orduan interesgarriak ziren gauzak, gure bizitzak desberdinak, ark familia daukalako, eta nik ez, baina bere interesak, zaletasunak, baita ere desberdinak, baina ulertu ginen, elkar ulertu genuen. Nik euskara maite dut, eta horregatik ikasi dut, eta euskarako lagundu nahi dut euskararen kulturan eta ikaskuntzan eta hori.